Kaixo, arratsaldeon. Bueno, ja, Enrikek aurkeztu nau, Leirezu Gazua naiz, Gasteizko sindikoa, eta hasi aurretik eskerrak eman nahi nizkizuen, ze, bueno, ni bere garaian urte askotan, orduak eta orduak eman dituen hemen ikasten, bigarren solairuan, eta nolabaiteko, bigarren etxe bat zen niretzako hau, eta gaur hona bueltatzea egiten dudan lanaren berri ematera oso pozgarria da niretzako, ez? Esan duzuen bezala hitz egingo dut sindikoaren bulegoaren jarduerari buruz. Zertan datza udal defendatzaile baten lana. Ni neu Gasteizko sindikoa naiz, Gasteizko auzo defendatzailea, eta askorentzat ez da irudio oso ezaguna. Eta garrantzitsua iruditzen zait, hiritarrek tresna hau ezagut dezazuela, ze ez ezagun den baliabide bat da, eta uste dut, gaur azalduko aldudan argien nola edo zertan lagundu zaitzakegun gure bulegotik. Esan nahi dizuet, arazorik gabe galderak egin ditzakezuela, zehoz ere ez bada ulertzen, bota zeuen galdera arazorik gabe, ez gelditu zalantzarekin barruan mesedez. Orduan, gaiari jorratuz, hauek izango dira gaur, azalduko ditudan atala gutxi gora bera. Zer da defentsoria bat, eta gero Gasteizko kasua, ezaugarriak, zertan datza gure lana, eta gero kasu praktikoak, ze azken finean kasu praktikoekin edo kasu konkretuekin ikusiko da argiago zertan gabiltza gure egunerokotasunean, ez? Orduan, horrela, lehenengo galdera zuentzat. Badakizue zer den ombudsman edo defensora del pueblo arartekoa, zuek uste duzue jakingo zenutela azaltzen zer den edo zer egiten duen? Bai, bale. Gero, konparatu orain dakizuena eta azkenean zer egiten dugun hemen, gure kasua pizkat bitxia da, ze da udal mailako defentsoria bat, baina zer da defentsoria bat? Horrela, orokorrean, administrazio publikoen jarduna eta funtzionamendua kontrolatzen ditu, eta pertsonen oinarrizko eskubideak eta askatasunak defenda daitezen zaintzen du. Baina, Gasteizen, esan dudan bezala, udal mailako sindiko bat dago. Eta aintzinatik errotutako irudia izan da. 15. mendetik dator. Lehen prokuradore sindikoa deitzen zen, eta zeregin ugari izan ditu historian zehar, eta epaiketetan hartzen zuen parte, defendatzaile moduan. 20. mendean desagertu egin zen irudi hau, erakunde hau, baina 2001an orduko gobernuak erabaki zuen berriro berrez hartzea. Araudi bat onestu egin zuen, eta 2002tik berriro sindikoaren irudia agertu zen hirian. Araudi horretan azaltzen denez, honen hazia izan zen, Nazio Batuen Giza Eskubideen aldarrikapen unibertsalaren 50. urteurrenean, 1988 urtean, Gasteizek sinatu zuen Bartzelonako konpromisoa. Horren harira, asmoa izan zen, Europa mailako gutun bat burutzea, eta gutun horrek esaten ditu, bermatu behar direla hiriko eta hiritarren eskubideak, eta bermatzeko tresna horien artean udal sindikotzak daude. Orduan, lehenengo sindikoa 2002an izan zen Javier Otaola Bajeneta, 10 urtez egon zen, gero Martin Gartzia Handia, 5 urtez, eta Enrikek azaldu duen bezala, 2017an, ni izendatu ninduten. Orduan, zein izan zen Gasteizko ikuspegia, ez? Zein da ikuspegia bi dokumentu horietan. Udal administrazioak zeregin garrantzitsua duela giza eskubideen babesean eta sustapenean. Karo, esaten dugu, giza eskubideak hirian, iruditzen zaigu hori dela la ONU, ez? Hemen Gasteiz mailan. Baina, klaro, giza eskubideak guztiok dakizkigu gutxi gorabehera, duintasuna, bizitza, integritatea, hezkuntza, baina baita ere dokumentu horietan esan dudan
Zaintenizeko gutun eta Bartzelonako konpromesuan hitz egiten da hurbiltasun eskubidei buruz. Adibidez, pila bat daude, baina ingurumenerako eskubidea, berdintasunerako eskubidea, hezkuntzarako eskubidea, politikan parte hartzeko eskubidea, informazioa eskuratzeko eskubidea. Eta nola definitu ditzakegu horiek? Hirian gauden guztiok bizitza duina izan dezagun dute helburu, eskubide horiek. Orduan, hori kontutan izan da, berrizarri egin zen sindikoaren bulegoa. Ezaugarriak, ja errepikatu dut, udal mailako defentsoria bada. Udalbatzak izendatua, eta honen horrean ematen ditugu kontuak, hau da, udalbatzak izendatzen gaitu, gainera gehiengo kualifikatu bat beharrezkoa da, ez du balio erdia gehi bat, eta gero urtero aurkezten gara udalbatzaren aurrean eta kontatzen diogu zelan eraman dugun aurrera, ze lortu dugu, zer ez, zeintzuk dira gunen erronkak, ze uste dugu gaizki dagoela eginda, gure memoria saltzen dugu. Eta baita ere, 3 hilabetero batzorde batean azaltzen gara gauza berdinerako. 5 urtetako agintaldia, baina gehienez 2 agintaldi egon gaitezke. Guztira 10 urte. Enrikek esan duen moduan, niri lau gelditzen zaizkit. Ez dugu botere betearazlearik, hau da, poder ejecutibo ez daukagu, ez gara epaileak, komendatzen dugu, iradoki, baina ezin dugu agindurik eman, ezin dugu udalari agindurik eman. Bigarren auzialdia edo bigarren instantzia bat esan nahi dut, lehenengo hiritarrak jo behar du udalaren gana. Eta ez badu lortzen, berak nahi duen erantzuna, edo ados ez baldin badago erantzun horrekin edo jarduera horrekin, orduan gurera etorri daiteke. Eta gero oso garrantzitsua da burujabetasuna, hau da independentzia, objektibotasuna eta neutraltasuna. Ezin gara egon partidu politiko batean afiliaturik, eta baita ere, hori gure bidea markatzen duena da giza eskubideen babesa, ez besterik. Batzutan gero interpretazio politikoak izan ditzak edo ez, baina hori da gure bidea. Orduan, zertan datza gure lana ja aurrera goaz? Hau da grafikoki irudi bat jarri dut, hori, udalaren aurrean laguntza eskatzen dutenean, duzuenean hiritarrek, ez? Eta orduan, nola ematen dugu laguntza hori? Lehen ikusi duguna, hori administrazio publikoen jarduna eta funtzionamendua kontrolatzen dugula, eta zaintzea eskubideak eta eskatasunak defendatuak izan daitezen, kesak entzun eta atenditzen ditugu. Gure gana datoz hiritarrak eta oso ondo entzuten dugu kontatu behar digutena. Gero, bitartekari lan egiten dugu udal administrazioaren jarduera okerrak zuzentzeko. Eta, baita ere, proposamenak eta aldaketak iradokitzen ditugu zerbitzuen hobekuntzarako eta hiritargoaren eskubideak bermatzeko helburuarekin, ez? Hau da, egon daitezke definizio pila bat, baina nik daramat sindiko moduan 6 urte, baina aurretik egon nintzen beste 5 urte sindikoaren bulegoan, aurreko sindikoaren laguntzaile gisa. Eta nire ondorioa, hainbeste denbora ondoren da, gure lan nagusiena hiritarrak laguntzea dela. Orain ikusiko dugu nola, zeintzuk dira bideak, ze kasu bakoitza berezia da, baina nik horrela laburtuko nuke. Hiritarrak laguntzean datza gure lana. Ze gaiekin, esantu dana, udal eskumen guztiekin. Hemen dago dauz adibide batzuk, baina imagina ditzakezuen hainbat gaiekin. Argiteria, kirol instalazioak, diru laguntzak, isunak, hirigintza, kaleen egoera, zarata kontrolatzea, gizarte laguntzak, errolda, parkeak, autobusak, bide segurtasuna, aurreskolak, hilerriak, zabor bilketa. Azkenean, udal batek, egunero aurrera eman behar ditu jarduera pila bat, gure bizitza erosoago izateko. Nola egiten dugu hori? Nola laguntzen diogu gure gana datorren hiritarrari eta batzutan
ondorioz beste batzuei ere. Lehen esan dudan bezala, lehengo gauza, arreta handiz entzun. Beti saiatzen gara, hiritarrarekin bilera bat izaten, zuzenean, beti ahalbidetzen dugu aukera hori. Gero hiritarrak igual nahiago du telefonoz egitea kexa, edo idatzi bat aurkeztuz. Baina gu nahiago dugu, aurrez aurre, azaltzea bere kezka, ze horrela, arazoa ulertzea asko ere errazagoa da. Eta bilera horretan bertan ja, azalpenak ematen ditugu, edo ikusten dugu zer egin daiteken, zer ez, aukerak, ez? Eta ja, behin, erreklamazioa jasotzen dugula, udalari galdetzen diogu gai horren inguruan. Hau da oso labur, gero kasu bakoitza, dauka berezitasuna, ez? Baina, informazioa jaso aztertu egiten dugu ikuspegi juridiko batetik. Bai udalak kontatzen diguna, bai legeak esaten duena, bai guk gure kabuz aztertzen duguna, baina oso argi utzi behar dugu ere, erabaki teknikoak edo diskrezionalak direnak ez ditugula aztertzen. Adibidez, behi jartzea hirian. Hori da erabaki politiko bat. Horrek urratzen du norbaiten eskubideren bat? Azkenean, gobernuek euren iritziak, euren erabakiak hartzen dituzte, ez? Guk berbatu behar duguna da, horrekin bide segurtasuna ez urratzea, edo ulertzen duzu, ezin gara sartu gobernu batek hartzen dituen erabakiekin ez badu urratzen horrela argi eskubideren bat, ez? Gero igual denborarekin ikusi daiteke urratzen dela, baina orokorrean edo orain ere aurreko urtean Olarizuko laberintua dela eta hori da udal gobernuak erabaki dezake non jartzen duen instalazio bat, kasu honetan laberinto vegetal bat, orduan hori guk ikusi behar dugu txosten guztiak ondo daudela, errespetatu egin dela legeak ezartzen duena, baina ezin dugu eztabaidatu erabakia. Eta hori guztia aztertu ondoren, ondorio batera heltzen gara. Eta zer nolako ondorioa? Ondorioa jakiteko galdera hauek beste batzuen artean egiten dugu. Eskubideren bat urratu aldu udal jarduerak? Udalak hobeto egin dezake? Udalak ondo egin du? Garaiz konpondu aldu? Udal eskumenekoa alda? Adibidez, udal eskumenekoa ez baldin bada, dator kexa bat hezkuntzarekin zerikusia duena, arartekora bideratzen dugu, arartekoa da Euskadi mailako defendatzailea. Orduan, hori, helarazten diogu asuntoa arartekoari. Eskubideren bat urratu baldin badu, gomendatzen dugu aktuazio hori edo aktu administratibo hori bertan bera ustea. Hobeto egin badezake, naiz eta ondo egin, hobeto egin daiteke, orduan gomendatzen dugu edo iradokitzen dugu, hobekuntzaren bat sartzea bere jardueran. Batzuetan udalak ondo egin du, eta ondorio hori ateratzen dugu. Hiritarrari kontatzen diogu ondo eginda dago eta ezesten dugu bere reklamazioa. Batzuetan gu bitartez udalak konpontzen du arazoa, hori bitartekaritza bat izango litzateke. Beste batzuetan azaltzen dugu jarduera nolako izan den, ze legetan oinarrituta orientabide bat, egon daitezke ondorio ezberdin pila bat, ez? Kasuaren arabera. Orduan, ja zehaztuz pizkatxo bat. Nola jasotzen duzu hiritarrek gure laguntza? Hori, aholkua azalpena eta orientabidea ematen dugu, pila bat alditan. Adibidez, etxean jasotzen dituzuen kartak edo ebazpenak ulertzen laguntzen. Interprete lanak egiten ditugu, ze batzutan, hori, komunikazio erraza edo plain language delakoa, ez da oso argia, ez? Udalak helarazten dizkigun idazkiak, eta, askotan lan hori egiten dugu. Udalarekin adostasun bat lortzen laguntzen dugu ere hori, iritzi ezberdinak daudenean gai baten inguruan, saiatzen gara adostasun hori lortzen. Askotan oso zaila da, beste batzutan uste baina errazagoa. Eskubideak betetzen laguntzen dugu, hori oso garrantzitsua da. Ze jendeak igual ez du ezagutzen
informazio bat eskatu diezaiokela udalari, laguntzen diogu idazkia egiten, idazkia aurkezten, edo errepidean edo kalean hori baldin bada, eta lesioren bat baldin badaukare laguntzen diogu reklamatzen, eskubideak betetzen laguntzen diegu, ez? Eta baita ere, gomendioak esan dudana eta iradokizunak egiten. Edo legez bete beharrekoak gogoratzen ditugu. Eta baita ere, hori oso gutxitan egiten dugu, baina beste norbaitekin arozaren bat izanez gero, partikularren artean, bitartekari lanak egin ditzakegu, baldin eta alde biek baimentzen badute. Hori oso zaila da lortzea, ze askotan bi aldetatik batek ez du nahi akordiorik, edo ez da gurekin harremanetan jarri ere, edo adibidez, bizilagunen arteko zarata arazoak dira ohikoenak, zarata sortzen duenak, ez du nahi sufritzen duenarekin harremanik izan, edo zaila da konponbidea lortzean, baina gaitasun hori badaukagu. Adibide konkretuak. Niri deitu nindutenean hitzaldi hau emateko, hori zen, gure lanari buruz, gure lanaren berri emateko, baina baitari pizkatxo bat lotuta garapen iraunkorrerako helburuekin eta desberdintasunak murrizteko ODS honekin, ez? Giza eskubideak ezagutzen ditugu, garapen iraunkorreko helburuak dira giza eskubide horien egitatea edo materializazioa ez gutxi gora beraz, markatzen dio humanitate osoari zein bide jarraitu behar duen giza eskubideak mundu osoan bermatuak izan daitezen. Oso ambiziosoa da, ez dugu lortuko 2030erako, baina behintzat intentzio hori egon badago, eta, tresna baliagarria ere da gure gomendioak adibidez oinarritzeko edo fundamentatzeko orduan, ez? Orduan, jarriko ditut alde batetik adibide konkretuak honekin lotuta, ze paper daukagun guk berdintasuna bermatzeko edo desberdintasunak murrizteko eta gero bestelako adibideak. Zenik beti ikusten dut berdintasunaren asuntu hau ikuspegi bikoitza batetik. Alde batetik, beti esaten dut gure helburuen artean dagoela murriztea hiritarren eta administrazioaren arteko ezberdintasuna. Beti administrazioa boteretsua da, eta hiritarrak sentitzen gara, aurrean, defentsari gabe edo harresi baten moduan ikusten dugu udala, gu saiatzen gara, pizkatxo bat, hurbiltzen bi posizio horiek. Modu ezberdinetan, guk zuzenean hitz egiten dugu udalarekin, bai idatziz, bai telefonoz, askotan lortzen dugu informazioa edo bilera bat egitea hiritarra eta udalaren artean. Eta pizkatxo bat murriztea ezberdintasun hori, ez? Eta gero kasu konkretu buruz adibide batzuk. Etorri zen dislexia zeukan emakume bat gure bulegora eta OPE azterketa bat egin nahi zuen, baina berak zituen zailtasunengatik adibidez hor agertzen den test hori ezin zuen ondo bete. Ze oso letra txikia zen, gomendatu genion udalari hurrengo azterketetan egokitzea frogak zailtasun honi, ez? Eta egin daiteke letra handiagoa jartzen, galderak egiteko orduan, igual ez egotea negatibo bikoitza, baizik eta simpleagoak egin galderak, eta honestu egin zuen udalak. Eta honek bermatzen ditu berdintasun edo, igualdad de oportunidades zait irtetzen euskaraz, ez? Horren harira, lortu genuen hurrengo posizioetan eta berdin jarraitzen du, egokitzapen horiek egon badaude. Adibidez, desgaitasun duten pertsonentzako erreserbak, detektatu genuen batzuetan irisgarritasuna ezinezkoa zela. Adibidez, hau izan zen, aurkitu genuen lehenengoa Avenida Bratislava kalean. Ikusten duzu hor, dagoela panel bat, publizitate panel bat, horrek saiesten du, adibidez hor,
elbarrituta eramaten duen furgoneta batek aparkatzen baldin badu, atzetik ezin da irten. Batzuk daukate rampa bat atzean, ze ez daude distantzia minimoak errespetaturik plaza horretan. Gomendatu genion udalari, panel hori aldatzea lekuz eta gainbegiratzea erreserba guztiak horrelakorik aurkitzen zituen, zuzentzeko egoera hau. Eta honestu dute, eta adibidez plaza honetan ja aldatu egin dute. Kostatu zaie, ia 8 hilabete, baina plaza honetan aldatu egin dute panel hori. Baita ere, honek eragin handia dauka, desgaitasuna duten pertsonentzako hori berdintasunean, ez? Bestela ezin dute bere bizitza berdintasun osoz eraman. Gorren diskriminazioa udal ikastaro batean. Hemen adibidez udalak konpondu zuen oso azkar. Etorri zen gure bulegora, gorra zen pertsona bat, eta udal kurtso bat egin nahi zuen, baina ez zeukan interpreterik. Orduan, berak uste zuen diskriminazioa suposatzen zitzaiola, ze ezin zuen kurtso horretara joan. Eta azkenean, udalak zegoen horretan lanean, horrezegatik esaten dut udalak berak konpondu zuela, partida bat zeukan, Arabako Gorra elkartearekin, hori interprete lanak egiteko, diru partida bat zeukan, eta behar duen jendeak deitu dezake eta zerbitzu hori dauka udal kurtsoetan. Baina baita ere honek berdintasunarekin zerikusi handia dauka. Hizkuntza aukeratzea udalak antolatutako jarduera batzuetan. Baita ere hizkuntza dela eta urraketak egoten dira batzuetan, eta kasu honetan bitartekaritza bat izan zen. Konkretuki izan ziren komunitate energetikoei buruzko hitzaldietan, udalak programatu zituen pila bat hitzaldi. Uste dut euskaraz batez, orduan eskaera bat zegoen, batzuk euskaraz egiteko. Eta esaten zen udaletik, ez egoela arazorik, hitzaldi ematen zuenak euskaraz bazekiela, eta orduan edonork galdetu zezakela euskaraz. Baina, beti gertatzen dena, gehiengo bat gazteleraz mintzatzen baldin bada, azkenean hitzaldi osoa gazteleraz egiten da. Orduan, eskaera hori zegoen, eta azkenean udalak egin zituen 2 hitzaldi euskaraz soilik, eta gure parte hartzeari esker baita ere. Nik beti esaten dut, gu ez gara ezer hiritarraren testigantzari gabe, esan nahi dut. Berak ez badigu kontatzen ze arazo nabaritzen duen hirian, edo ze suposatzen dion, guk ezin dugu guztiaren gainean egon, orduan oso garrantzitsua da hiritarrarekin kontaktu hori, harreman hori jakiteko ze arazo dituen. Hori jarri ditzaket beste askoz gehiago, baina nik uste dut gero galderarik baldin badaukazue arazorik gabe. Eta orain beste kasu batzuk ere, bulegoan tratatzen dituguna, prozedura administratiboa. Azkenean, prozedura administratiboa da hiritarren eta administrazioaren arteko harremana arautzen duen prozedura. Arazo asko daude honen inguruan, bai isuna jartzen direnean, bai erresibo bat erreklamatzen denean, hainbat prozeduratan. Orduan, hemen egiten ditugu bitartekaritzak, gomendatu ditugu, laguntzen dugu idazkiak egiten, orientabidea eman dugu, hemen danetarik, esan nahi dut. Isun bat jartzen badiote norbait bidegabezkoa dena, lehenengo laguntzen diogu alegazioak egiten. Ezezko ematen badiote, errekursoa. Ezezko ematen badiote, saiatzen gara udalari konbentzitzen aizu. Ezke, hiritarrak arrazoia dauka. Eta baietz ezaten baldin badugu, bitartekari lan egin dugu eta arazoa konpondu da. Ez ezaten baldin badigu, berriro, urrengo baten, gomendatzen diogu udalari, berriro errebisatzeko prozedura hori, bere azkenengo ebazpena aldatzeko. Eta, prozedura administratiboak lan pila ematen diogu bulegoan. Beste adibide bat, zabor edukiontzi bat apurtuta adostasuna lortu genuen, konpondu zuen Laster udalak. Arazo hau, igual ez da oso larria, baina kasu honetan zen emakume adindu bat
eta arazoak zituen beste zabor edukiontzi bat juteko, eta bueno, ezin zuen bota zaborra behar den moduan, ez? Hau izan zen oso kasu polita, ez dakizuen, izuna bat, edo denuntzia bat, salaketa bat jartzen digutenean, momentuan trafiko salaketa baldin bada, eman behar digute boletina. Ez, bueno, kasu honetan, adingabeak ziren, 14 urtekoak edo 13 urtekoak, eta eman zieten, orduan, ematen badizute ja buletina, paper horia, hasten dira epea kontatzen, bai ordaintzeko, bai, eta gainera ordainketa da, erdiko, oza, prontopago ditzen dena, kopuruaren erdia ordaintzen duzu. Baina, klaro, gazte hauek, gorde zuten papera, eta ez zuten SBS esan etxean. Zer gertatu zen, epeak pasatu zirela, eta gero ja, etxera aldu zena izan zen, izuna errekargoarekin ta guzti. Eta orduan, gomendatu genuen, protokolo bat egitea dozeo zer, adingabeak direnean, papera emateko orduan ez hasteko kontatzen epe horiek baizik, eta gero etxera bidaltzea gurasoek jakin dezaten zer gertatu den, eta bueno, ze ume askok, gordetzen dute eta hemen ez da zer ez gertatu, ez? Ere protokolo bat egin zuten udaltzaingoan, egoera hauek saiesteko, ez? Askotan dira, igual 200 euroko askoz dira bizikletakoak, ez? Bizikletan jutea argiri gabe 200 euro, edo kaskoekin 200 euro, klaro, ordainketa murriztuarekin 100 euro dira, baina ja etxera heltzen da 220 euro, orduan alde handia dago, ez? Eta, bueno, nik uste dut hau aurrerantzean, hauek ja gelditu ziren isunarekin, baina aurrerantzean hori aldatu egin da. Lehen esan dudana, informazioa jaso gardentasuna, hau oso tramite ez ezaguna da, eta bulegoan orientabide ugari ematen ditugu honen inguruan. Edozein pertsonak eskatu dezake, administrazioari eskatu dezaioke, administrazio horrek daukan informazioa. Adibidez, oso kasu bitxia izan genuen, dauzkago asko, baina oso bitxia izan zen. Maskota katutxu bat, zeukan emakume batek, nahi zuen Tubizako autobus batera igo katuarekin transportin batean. Orduan, Tubizako araudiak ez du ezerrez esaten. Dago zirkular bat, una zirkular interna, esaten duena, igo zaitezkela zure maskotarekin transportin homologatu batean baldin badoa. Zer gertatzen da? Zirkular hori ez dela publikoa. Badakite, Tubizan, gidariek eta 4 pabos gehiago. Tarduan, emakume hau, behin, jun zen igotzera autobusean, eta gidariak esan zion ezin zela sartu, eta beraz, que sí que puedo entrar, ezin zela sartu, baietz, sartu nitekela. Eta azkenean polizia eta guzti jun zen, jeitzi zuten autobusetik, eta etorri zen, bulegora, berak nahi zuen zirkular horren kopia, hurrengo baten, esateko gidariari, aizu, hemen, zirkular honetan jartzen du, igo naitekela egoera honetan. Eta guk, hori, lortu genuen, baina berak ere eskatu zezakeen. Orduan, laguntzen dugu askotan informazio hori jasotzen. Ezezkoa jasotzen baldin badu eskatu duenak, laguntzen diogu errekurtsoa egiten. Eta, bueno, ze mentalitatea aldatu behar du administrazioak, gardenak izan behar dugu, hori ezinbestekoa da, hori, sistema demokratiko batean, eta, bueno, aurrera pausu asko eman dira, baina eta guztiz ere oraindik gelditzen da. Niri gai hau asko gustatzen zait, eta etortzen zaidanean horrelakoaren bat, esaten dut, lagunduko dizugu eskatzen, ea udalak, onderantzuten duen, vamos a poner a prueba el ayuntamiento, eta askotan, baietza ematen du, eta beste askotan ez zai heldu oraindik gardentasun txipori aldatu behar dela. Salvatore Jerria egoera txarrean. Hemen ere izan genuen, uholdeak izan zirela eta, uholdeak eurite handiak egon ziren, eta jun zen bi familia. Hilobiratu behar zituzten, gorpuak eta zegoen panteoi osoa urez beterik. Orduan, egoera oso latza izan zen, oso tristea, eta idazki lagundua jartzen dut, ze lagundu genian erreklamazioa egiten udalaren aurrean. Eta
familia batek ez zuen egin nahi izan, besteak egin zuen, eta 6.000 euroko indemnizazioa lortu zuen, daños morales dela eta, kalte moralak dela eta. Eta baita ere, azkenean, honek suposatzen zuen inbertsio handia, konpondu egin zen, ez guk esan genuelako, baizik eta udalak ja bazekien hori konpondu behar zela, eta lortu zuten behar zuten dirua, baina hori, adibidez kasu honetan, emaitza positiboa izan zen. Esan dudan alen, kalte bat sufritzea, kalean erori, praka batean zuloa egin udal instalazio batean, piztinetan, hemen ere egin ditugu idazki lagundu dugu pila bat alditan erreklamatzen, baina udalak sistematikoki ez esaten du. Eta egin dugu gomendio bat oso interesgarria, horrela orokorra kasu hauetarako esaten kasuak zehatz-mehatz aztertu behar direla, eta ze ikusi dugu, gero, epaitegietara doazen hiritarrek lortzen dutela, askotan baietza. Orduan esaten dugu, hemen zeo zer ez dago ondo eginda, baina udalak esaten du, arlo honetan oso ondo egiten duela guztia, baina jarraitzen dugu insistitzen. Eta norbait badator erori delako, esaten digu, orain erreklamatu, gure argudio guztiak sartzen dugu idazki horretan, aber, esateko hain ausarta den, udala, eta bueno, bai, ausarta da eta ez esaten du. Aber, batzutan, hiritarrak ez dauka arrazoirik, edo ez dauzka proba nahiko, que depende, kasuaren arabera dago, baina orokorrean udalak ez du indemnizaziorik ematen. Gero, zaratak, bizikletak espaloitik, bazineten erabilera, hau bizikidetza kontua da, eta konpontzeko oso zaila da. Honek emango zuen beste hitzaldi baterako, baina gero galdetu nahi baldin baduzue, niregatik arazorik ez. Zerrendan jarri dute infinito ikurra, ze eske amaitezina da, ez? Baina, bueno, nahi baduzue, hemen gure webgunean, hor, kuskusiatzen baldin baduzue, daukagu informazio ugari, gure lanari buruz, legeak, gure memoriak, eta baita ere, guk ematen, ondorio bat lortzen dugunean, ebazpen bat ematen dugu, ez? Guztiak daude, bai gazteleraz daude guztiak, euskaraz, juten gara sartzen, batzuk oraindik itzuli gabe daude, baina, bueno, erronka hori daukagu, ze oso zerbitzu txikia gara, 3 pertsona gara, eta guk egiten dugu guztia, orduan, kostata, baina aurrera goaz. Eta hau guztia zertarako, zein da honen helburua, nire helburu partikularra, igual beste sindiko bat datorrenean, beste helburu bat izango du, baina nire helburu partikularra da gauzak aldatzen joatea, administrazio mailan gauzak aldatzen joatea. Arima duen administrazioa lortzea, hau da, ez izatea apisonadora bat, makina bat, horrek askotan ondo funtzionatzen du, baina badagoenean kasu berezi bat, atentzioa merezi duen kasu berezi bat, hor arima jarri behar zaio, eta askotan, administrazioak, askotan ez, ez du inoiz jartzen arima. Empatiaz jokatzea, ere administrazioan empatia falta dago, nik beti esaten dut, empatia pizkatxo balortzen baldin badut ja, junaitekela lasai nire etxera. Eta akatsak zuzentzeko gai den administrazio bat. Guztiok akatsak egiten ditugu, okertzen gara, baina, bueno, zuzentzeko gaitasuna daukagu, ez? Orduan, niri amorratzen nauen, gauza asko amorratzen naute, baina batez ere, errore bat detektatzen denean, konpontzeko erraza dena, eta lata guztiz ere, administrazioak bere lekuan gelditzea eta paus hori ez ematea eta ez konpontzea ez. Eta orduan, nik uste dut ikuspuntu hori barneratzen baldin badugu, akatz bat izan dut, konponduko dut, ez legoke gaizki. Eta zenbat denbora daukagu, 20 minutu ditugu oraindik, baina ja amaitzen noa, gero gustatuko litzaidak zuek ere galderak egitea. Datu kuantitatibo batzuk. Dauzkagu urtean
espediente kopurua aldatzen da pila bat. Aurreko urtean 250 izan zen, bueno, solamen bat, ez dugu sekula inbeste izan, aurrekoetan bataz bestekoa 180 gutxi gora bera. Aurten daramagu, momentuz, 5. Aurreko urtea baino gutxiago, espero dut urte lasaiago bat izatea. Nik ez dut ondorioztatzen hau dela udalak txartoago egiten duela, baizik eta ez dakigu zergatik, agertu gara gehiago edabideetan, edo jendeak ezagutu gaituta gurera etorri da, edo ez dakit. Baina, bueno, aurreko urtea izan zen oso urte potentea. Izten ditugu ere, 155 espediente alderaz, que depende urtearen arabera. Ze, karo, guk espediente bat lantzeko eta izteko udalaren erantzuna behar dugu. Eta askotan ez egunean heltzen, ezin dugu espediente horrekin aurrera egin. Orduan, baita ere batzuetan, diferentzia horiek dira, ez dugulako hainbeste erantzun jaso, baina, bueno, azken aurreko 2 urteetan nahiko erantzun jaso ditugu, eta horrela itxi ahal izan ditugu. Kontsultak ere batzutan, jendea dator, kontsulta labur bat azaltzera, eta, bueno, momentuan konpontzen dugu, eta baita ere, aurreko urtean 24 izan ziren adibidez. Jarduerak, pila telefono deiak, korreoak, bizitak, bilerak, baina niri gehien gustatzen zaidan datua da, eske daukat gazteleraz, artxiboak ditugulako gazteleraz bulegoan. Hiritarrekin egon garela, adibidez, 2023an 165 hiritarrekin, bilera gure mailan presentzialtasunez, ez? 2022an 168, 2021an 185, 2020an pandemia garaian jaitsi egin zen, baina ari izan genuen bezain azkar, berreskuratu genuen hori zuzentasun hori, eta bueno. Eta baita ere, bulegoan egiten ditugu hainbat gauza, bilerak udaltzaiekin, edo arduradunekin, edo zinegotziekin, elkarteekin, gizarte kontseiluko kideak gara, parte hartze organoetara joaten gara, hori igual ez dituz ezagutzen elkarguneak eta osoguneak ara joaten gara ere, ikuskaritzak askotan pasatzen gara, arazo badagoen lekutik ikusteko hori zuzenean zein den egoera, formakuntza, eman eta jaso, kongresuetara goaz, datorren zenean adibidez etxe bizitza dela eta udal Eusko Jaurlaritzak antolatu du kongresu bat, han egongo gara ikasten, aldugun guztia ikasten saiatzeko, eta baita ere udal mailan daude batzorde ezberdinetan kide gara ere, ez dakit adibidez, Agenda 2030 landuko da, hor gaude, egingo da proiektu bat, langile garen artean ez dakiz erobetzeko, bertan gaude, komite antifraude delakoa, kidean gara ere, orduan ikusten duzuen moduan ez gara aspertzen. Hemen bertan gaude, Enrikek esan duen moduan auzokideak gara, hau da gure posta elektronikoa, gure helbidea, gaude lorategi zoragarri horretan kokatuta, lujo da hor lan egitea, etorri zaitezkete bizitan arazorik gabe, eta, bueno, esaten dugun moduan beti zuek entzuteko prest gaude, hau da nire lantaldea, Adolfo, Raquel eta ni neu, eta, bueno, mila esker, zuen arretagatik. Ez dakit galderarik daukazuen, oso askaritz egin dudan, ondo ulertu den, ezagutzen zenuten irudia? Bai. Kanpotik. Gutxi gora behar esan duzu, baina udaletxeak zuekiko nola portatzen da, laguntzaile bezala edo toreatzaile bezala? Edo? Toreatzaile bezala. Toreatzaile bezala. Berren gana joaten zarenean, mutena kapotazo bat eta ospa. Bueno, eske asko aldatzen da, segunta zein saia den, segunta zein teknikaria den, segunta zein zinegotzi den, eske asko aldatzen da. Batzuekin asko borrokatu behar dugu, eta beste batzuekin harreman asko zer errazagoa da.
Pertsonen arabera. Bai, batzuek erantzuten dute oso azkar guk galdetzen diogunari, baina 3 lerro, eta beste batzuk igual, 3 hilabete ematen dute erantzuteko, baina txosten oso landua bidaltzen digute. Orduan, eske asko aldatzen da, baina nik beti esaten dut, gehiago entzun beharko lukela udalak. Ez duen entzuten behar beste, nik uste dut. Baina, bueno, eurek esaten dute, baiet, entzuten gaituztela, eta, baina ez niri bakarrik, hiritarrei orokorrean. Gu azkenean gara katalizadore bat, edo bozgorailu, ez? Azkenean, guri heltzen zaiguna, helarazten du horrela zuzenean, baina asko gelditzen da. Eta toreatzaile ez dakit. Batzuk uste dute gu garela etxaiak, kontra gaudela, eta ere kostatzen zaigu asko lortzea, esaten dugunean, eske helburu berdina daukagu, bai zuek, bai guk, indarrak batzen baldin baditugu, eta errazagoa izango da guztia. Batzuentzako bai, beste batzuentzako ez. Eskerrik asko Urtzi. Eta behin komentatu genuen sindikoen arteko beste sindikoekin elkartzen zaretela, eta nola ikusten duzu Gasteiz beste herri, beste erkidego autonomo edo beste administrazioekin alderatuta. Gasteizen ondo tratatzen zaituztete edo okerrago besteekin alderatuta, ez dakit hori nola ikusten duzun, edo hemen, eta gero, bestalde batetik, ia organo hauek ea pentsatzen duzun zu pertsonalki behar direla administrazio guztietan. Adibidez, aipatu duzu arartekoa daukagu erkidego autonomoaren administrazio orokorrean, Euskadi mailan, baina, etxe hau adibidez aldundikoa da, aldundian ez dago halakorik. Zure ikuspuntutik, halakorik egon beharko zen administrazio guztiotan, ez... Bale, hasieratik hasita. Ez dut komentatu, baina gu hori bitxikeri bat gara hemen inguruan, ze sindikotza bakarra Euskadi mailan gurea da, Gasteizen daukagu sindikoa bakarrik. Gertuena Segovian dago, gero Vigon eta Palman. Eta bai, Katalunian daude 40 baino gehiago, bale? Eta, elkarte bat dago, Forum Sindikaz, katalanez da, gu ere, gu kidea gara, eta hor oso leku polita da kezkak eta konpartitzeko, ze gu askotan hemen oso bakarrik sentitzen gara, arartekoarekin harremana daukagu, baina orduan beste batzuekin konparatuz, adibidez, Bartzelonako sindikoa oso potentea da, ditu 15 bat langile, oso hiri garrantzitsua da, baina baita ere badaude udalerri batzuk 1000 biztanleekin sindikoa daukatena. Hor ezberdintasun asko daude. Eta gero bakoitzaren harremana udalarekin oso ezberdina da. Badaude denetariko esperientziak. Batzuk oso gogorrak, igual errespetua ez da izan behar dena, eta beste batzutan adibidez, todo fluye. Hemen adibidez, nire esperientzia errespetua da, adibidez, udalbatzan agertzen aizenean, errespetu oso zentzuten haute, beti oso konexioa dago, baina gero eguneroko lanean, oposizioarekin igual errazagoa da, baina gobernuarekin batzutan, nahiz eta eta guztiak hitz politak izan gero zaila da, sartzen zarenean kasu konkretuetan, kasu hori konpontzea, ez? Ulertzen zaituzte, klaro, zu egia da, inpartziala zara, legea erabiltzen duzu, baina ulertu gaitzazu, baina, eta hiritarra nork ulertzen du, ez? Orduan, batzuetan ez da erraza. Eta gero, nik uste dut, irudi hau, egia da, arartekoak dauka eskumena,
Euskadi mailan bai Eusko Jaurlaritzako eskumenekin, aldundien eskumenekin, eta baita ere udaleko esan nahi dut. Zuek jun zaitezkete bai arartekora, bai gure bulegora, reklamazio bat jartzera. Gero, nik arartekoarekin daukagu hilabetero, bidaltzen dizkigute udalarekiko kesak, eta bikoiztutak baldin badaude, bata edo bestea abstenitu egin behar da. Ezin ditugu bi erakundeek gai berdina jorratu. Edo kesa berdina, gai berdina bai, esan nahi dut. Badaude gaiak ara heltzen direnak eta nire bulegora heltzen direnak. Eta orduan, horietan ere, konpartitzen dugu eta harreman ona daukagu teknikariekin eta gauzak edo zalantzak edo, batzutan fokoa, ez? Ze ez da erraza, hau oso teorian oso erraza dirudi, igual prozedura administratibo batean, gaizki eginda jakinarazpena, bale, baina beste hainbat arlotan, ez da hain erraza ondorio bat ateratzea, ez? Eta orduan, nik uste dut, ondo legokela, behintzat udalerri mailan sindikotzak egotea. Nik beti esaten dut, bakoitza jun daiteke bai arartekora, bai gure bulegora, baina guk daukagu plus bat, eta da gertutasuna. Gure ateak beti dauza balik, gure harreman udalarekin da oso estua, kalea ezagutzen dugu, gertatu izan zaigu arartekotik deitzea hemengo kale baten inguruko arazo batekin eta Donostiatik deitzen zuen teknikariak, ze bera han lan egiten du, orduan nork ezagutzen du beren edo beto lekua, guk, ez? Orduan, nik uste dut plus bat dela, kalitate kontrol baten modukoa garela, orduan, edozein enpresak izan nahi du, ez? Kalitate zerbitzu bat, nik uste dut, ondo legokela administrazio bakoitzak bere defendatzailea izatea bai. Beste galderarik? Bai. Ez bakarrik jakin nahi nuen, bizikletan dijuztenak eskubide daukeben espaloietan juteko. Ez. Ez da legezkoa? Legeak, hemen daukagu arazo handi bat. Trafiko legeak, estatu mailan aprobatu egin zena, ez du ahalbidetzen espaloietatik jutea. Esaten du, por zonas peatonales, no. Bakarrik, baldin badago, bidegorri segregatu bat. Edo bia ziklista segregatu bat. Zer gertatzen da, udal ordenantza, hemengoa, honestu egin zela, lege hori indarrean sartu baino lehen. Eta udalen ordenantzan esaten da, baietz, ahal dela, kasu batzuetan, la velocidad, tal. Gero dago dekretu bat, eta ordutegi batzuetan, oinezkoen esparrutik jun daitezke bizikletak, baina hori legearen kontrakoa da. Zer gertatzen da, inorkez, ezuela ordenantza hori epaitegitara eraman, orduan indarrean dago. Orduan, nire gomendilu da, nire eskaera, zergatik ez diozu gomendilu egiten udalai hori aldatzeko, eta berdan bezala jartzeko. Claro, baina batzutan ez du pena merezi, gomendio batean esfortzuak, nola esan, gau hau konpontzea ia ezinezkoa da. Ze, ni konformatuko nintzateke udal ordenantza beteko balitz. Zan nahi dut, arazoa ez da espaloietatik jutea batzuk, baizik eta ze abiaduran doazen, naiz eta estuak izan hortik doazela. Orduan, guk beti zein insistitzen dugu. Udaltzaingoak betearazi dezala udal ordenantza. Naiz eta udal ordenantza legaren kontrakoa izan, baina eta beti ez erantzuten digute ordenantza aldatuko dutela, eta horretan dabiltza. Orain aldatu dute patineteak dela eta agintaldi honetan aldatu nahi dute guztiz mugikortasun ordenantza. Orduan, eurik esan dute, bai, badakigu aldatuko dugu, baina gero ez dute behartu duten adostasuna edo kontsentsua lortzen. Orduan, aurreko agintaldian ere gelditu zen kajoi batean ordenantza berri bat. Orduan, bai, guk gomendatu dezakegu, baina eske ordenantzak aldatzen ditu udalbatzak. Eta horrez badituzte batzen egin beste botu. Izan nahi dut, guk kezkak helarazten dizkiegu, baina udalak badaki ondo zein den arazoa. Baina orduan zuen lana da, hori gomendatzie, insistitzie edo
Esate bateako bizikletare zuk esan dezunea, ados nao, segun ze abiaduratan joten diran, en fin, hor ordenantza, baina ordenantza hobeo batein, esate bateako bizikletan joan laike, bizikleta eskuetan baldin badakizu, eta zu oinez baldin mazoaz, baina bizikleta gainean espaloien. Ez que arazoa ez da ordenantza zan nahi dut. Ordenantzanek albidetzen du esperietatik jutea, arazoa da ez dela bete arazten. Esan nahi dut, zertarako nahi ditugu ordenantza superpolitak, ideales de la muerte, ze daude pila bat, horrelakoak, eta gero ez dira betetzen. Segurazkoik ordenantza batek inoir ez dilolako bildurrik ematen. Ez zu lege bihurtzen edo hori espada indar handiloko zozeiten. Legea da, eta udaltzainek ordenantza jarraitu behar dute. Baina adibidez, kotxeekin hori gertatzen da. Bigarren lerroan aparkatuta, isuna, 200 euro. Baina istutekin, ez da hori gertatzen. Eta gero, jartzen badituzte isun batzuk, batean, jende guztia, hasi dira, isuna jartzen, eta horrek ere gobernuak ez du nahi horrelakorik. Oso zaila da, horregatik esaten nuen bizikidetza arazo horiek konpontzea oso zaila dela. Ze bakoitzak jakingo bagenu, hau ezin dut egin, hau bai, hau ez, guztia errazagoa izango zenez. Jakin eta ondorioz aktuatu esan nahi dut. Eskerrik asko. Zuri. Jazta. Nik beste kuriositate, ja bukatzeko, berkaidazue. Ze harremana dakazute, ze azken 10 urtetan, edo igual 15 urtetan, hasi ziren legeak egiten gardentasunaren inguruan, parte hartzearen inguruan eta gobernantzaren inguruan. Adibidez Aldundian badago araudi bat edo lege bat sobre gobernanza, participación y transparencia, ezta? Udalan baita ere, eta halako zerbitzu edo zinegotzi bat dago, horretaz enkargatuta, zenolako harremana dakazute beraiekin eta norainoko ze ematen du, igual, arlo batzutan, beraiek egin beharko zuten tiraka eta zera lan hori, bestetan zuek ez dakita zenolako... Bai, badago ere departamentu bat, aldatu diote izena, orain da Gobierno Abierto eta Zentro Zibikoak, lehen zen gardentasuna, parte hartze eta Zentro Zibikoak, eta udalean dago, udal gardentasun kontseilua, eta gu, nola ez, parte gara. Giza kontseiluko ordezkaria, interbentorea eta gu 3 gara. Baina, klaro, da organo bat, sortu zuten hor parte hartze araudian jarri zuten kapitulu berri bat, baina ez daukagu mediorik, esan nahi dut. Orduan, organo hori ez da biloso ondo, urtean behin elkartzen gara txostentxo bat egiteko, baina egia esan da ez da oso eraginkorra, hedabideetan ez da agertzen, aztertzen dugu gardentasunaren egoera udal mailan, ez? Baina, bai, gero, etortzen zaizkigun gauzak, gardentasunari buruzkoak, hori bideratzen dizkiogu sail horri, ze esaterik duen. Eta, bueno, ze gertatzen da, arazoa ez dela gardentasun saila, baizik eta sail desberdinak, adibidez, gertatu zitzaigun. Pertsona batek jakin egin zuen, FCC-ko kontratuak, garbiketa kontratuak, zer esaten zuen? Ze legeak, gardentasun legeak esaten du, eskegita egon behar dela webgunean, eta etzegoen. Eta esan genion, zu lasai, eskatu dezakezu, eta lagundu genion eskatzen. Eta berak eskatu zuen. Karo, sartzen da gardentasun sailara eta handik nora doa. Ingurumen sailara, ze hortik kontratatu zen garbiketa zerbitzua. Eta sail horretan esan zuten ez zuela eskubidea. Eta gardentasun sailak ez du aztertzen erantzun hori. Baizik eta bakarrik da bidea, como ventanilla única esan nahi dut. Orduan guk egin genuen lan hori, aizu. Ez dut eztabaidatzen, eske departamentuak esan du, baina departamentuak erantzun zuen, kontratu publikoen legeari jarraiki, baina gardentasun legeak beste gauza bat esaten du. Eta orduan, kasu horretan,
esan zioten ezetz, eta gu gaizu. Pues que rekurra, eta lagundu genion errekurtsoa aurkezten, dago erkidego mailan, Comisión Vasca de Acceso a Información Pública, euskaraz ez dakit izena, aurkeztu zuen errekurtsoa gure berak aurkeztuta, baina guk egin genion idazkia, eta batzorde honek arrazoi eman zion, eta azkena eskuratu zuen kontratua. Baina hori, gardentasun zerbitzuak ez du ebazten, ez da nahi dut. Bai, prozedura berak eramaten du, baina gero erantzuten du, beste batek turismoari galdetu zion, Fitur ferian ez dakit ze gastu izan zen, ez dakit, el stand de Vitoria, tal, baina gardentasun zerbitzuak ez du erantzuten. Orduan gu beti gaude hor puzlea egiten, eta bisagra moduan. A ber. Hori, eskerrik asko etortzeagatik, nahi duzenean, ordu zaitezketara zori gabe.